Bueno, Euskal Herriko Mus txapelketako lurraldeetako finalak jokatuko dira gaur, eta hemen alegin Gipuzkoako kanporak eta jokatuko da, ezta? Kontatu iguzu zenbat bikote parte hartuko duten gaur hemen. Bueno, berez 115 urtez-urte kopurua kanbiatzen da ez hainbeste. Baina, bueno, Gipuzkoan ibiltzen geha hortxe 800 bikote guztira, eta hor herri-zerri egiten da proporzio bat aplikatzen da. Ordua, proporzio hori aplikatuz, normatiba bat daukagu, ateratzen die 114, 116, aurten 115 bikote etorri diona. Eta beti izaten da, bikote bat falta edo zerbait izaten da, baina, bueno, berez orokorrean planteatutako eta antolamentua da 115 bikoten entzat. Tamalez, hauxe da realidadea, osea, gizonak ikasi dute musean ere, emakumeak baino lehenago, eta orduan oraindik ere jarraitzen du gizarte patriarkal honek jarraitzen du. Orduan urtez urte ari dira gehiagotzen emakumeen presentzia, baina oraindik ze mejoratu badago. Gaur hemendik zenbat pasako dira hurrengo fasera, finalera? Gipuzkoatik 32. Finala da martxoaren 5ean, Xubirauko Urdinarbe dago Maule ondoan. Eta sari potoloak ikusten ditugu. Bueno, hemen ez hainbeste, baina final nagusian bai. Final nagusian dira, dirutan da txapela eta garaikurraz aparte, 3.000 €, dira, gero dira 4 pertsona Karibera izaten da, edo Mexikoko ez dakit nora, edo Kubara, edo ez dakit zelekutara. Eta orduan, justu iaz legorretako batzuk irabazi zuten, bigarrenak ditu 1.500 €, beste sari gehiago ere izaten dira, baina 1.500 €, Kanarietan 2 pertsonantzat aste bete, hirugarrenak ditu 750, laugarrenak 500, eta horrela lehenengo 16 ematen zaizkie sariak. 8. urtea da Mus txapelketa antolatzen duzuena, ze helbururekin egiten da? Azkenik, Musa jokua izanik, baita ere balio duela Euskal Herria egiteko, zeren Musa euskal joku bat da, eta orduan Euskal Herritik esportatu da baita ere, eta ejemplo garbiena da, diasporan, batez ere Amerikako diasporan, jokatzen dela Musa, eta ez dela jokatzen adibidez Afrika erdian ez da jokatzen, edo Europa erdian ez da jokatzen. Orduan, Musak ere laguntzen du Euskal Herria biltzen, eta nola bere xumetasunean laguntzen du baita ere Euskal Herria osatzen.